2000 prestakuntza orduko goi mailako dietetika zikloan, pertsonei edota taldei egokitutako dietak egiten, elikadura ohitura osasungarrietan hezten, eta sukalde kolektiboetan elikagaien segurtasuna kontrolatzen ikasiko duzu. Kaixo, Saloa naiz, dietetikako zikloa ikasten ari naiz, ziklo hau teoriko praktikoa da eta bertan hau ikasten dugu. Bigarren ikasturtean, gure inguruko ospitale, klinika, ikastetxe eta sukalde zentraletan praktikak egiten ditugu. Gainera, gure arloko enpresetan dual moduan praktikak egiteko aukera daukagu, lan kontratuarekin eta ordainduta. Nik Barakaldo LH, eta zuk?